Gaur goizean egunero bezalaxe iratzargailua jo du, jeiki gara, esnatu gara, eta hementxe gaude. Aitor, Aritz eta Aitor, egunon. Kaixo, egunon, Manu. Ongi hasi duzu egun, Aitor? Oso ondo, bai. Ongi hasi Logurarekin baina ongi. Ja, kosta egiten dago beti jekitzea, bueno, behin ja jeki ezkero, ez da, ja martxan jartzen gara, eta Aurrea gure eta pilak berritzen ditugu, hori da. eta hasten gara, ez da. Hori. Bueno, Aitor, ezertan hasi horretik, La Palmako sumendiak bota duen labaren eraginez, familia askok etxea galdu duela gogoratu nahi dugu, dena errezaie, iruditan ikusi ditugu, ez da, negar batean, ez da. Onik daude, ez dago hildakorik eta zauriturik ere ez dago, baina etxea nola galdu duzun ikustea gogorra egingo da. Oso. Psikologia lagundu dezake horrelako kasuetarako? Bai. Ze galera handia da, zure etxea, zure oroitzapenak, ez da? Bai. Galtzea, ez da? Oroitzapenak, ze askotan igual galtzen dira gauz asko, ez da? Bai. Argazkiak igual, ez? Argazkiak eta pertsonalak eta hasi bartzea onartzen etxe hori ez dela berriro bueltatuko, zure bizitzara, ez? Bai, badaude protokolo zehaztuak, ez? Olako desastre naturalak eta gertatzen direnean, ba trauma bat sortzen da, eta trauma osteko estresa lantzeko protokoloak ja ezarri daude dela 20 urte baino gehiago, ez? Eta normalean ekipo psikologikoak egiten dutena da, pertsona horiei lagundu alde batetik sentitzen ari den emozioak eta ondo identifikatzen eta lagundu ere espresatzen. Ze askotan geratzen dira xok egoera batean, blokeo egoera batean, eta duelo prozesua aktibatzen laguntzen zaie, ez? Eta ventilazio prozesu bat behar da. Gero ere, laguntzen zaie ere bai, denboraren perspektiba egoki bat eduki dezaten, ez? Askotan negazioan sartzen dira, eta hau bueltatuko da, eta horreko bizitza berdinak, eta igual, hori ez, orografi orografia aldatu du, igual etxe hori izin duzu leku berdinak jarri, eta, prozesu horretan ere laguntzen dute psikologoek eta ekipoak zentzu horretan. Eta gero ere bai, egiten dira ere ebaluazio pertsonalak, ez? Pertsona bakoitza desberdina da, egoera bakoitza desberdina da, dituzun baliabide desberdina dire, eta segun eta zein dan diagnostikoa, bereziki laguntzen duzu gehiago teknikak emanez, estresa aurre egiteko baliabideak emanez, emozionalki ere kudeatzeko sentitzen ari zarena, eta pertsona hori ere, bizitzen ari den egoera emozionala ondo kudeatu dezan, espazio bat emanez, eta, baliabideak emanez, ez? Imaginatzen dute diferente izango dela, etxea galtzea, gogorra da denentzat, baina gazteagoa baldin bazara edo gaztea baldin bazara, oraindik etorkizuna egiteko daukazu, baina ja adineko persona baldin bazara etxea galdu duena hor gogorrako egingo da. Askoz ere gehiago, eta horregatik askotan esku hartze hauek talde multidisziplinaretan egiten dira, eta baita ere hartu emanetan beste taldeekin, ez? Alegia, hemen azkenean gizarte osoa inplikatu behar dago, eta administrazio publikoak askotan badaki, ez bakarrik ikuspegi psikologiko batetik lagundu behar dagoela, ze hori kaltetzen bada, gero pertsona gaten da blokeatuta, baina aktibitu behar dira ere, balibide ekonomikoak eta beste motatako laguntza, noski. Bai, hildakoak eta daudenean beti entzuten dugu, ezta? Adibidez, istripu gogor bat izan denean eta hildako asko daudenean, edo uholdea daudenean eta hildakoa daudenean, beti aipatzen da, joan dira psikologoak, ez? Laguntzera, geratu diren zenidei, laguntza psikologikoa behar dutelako, baina kaso honetan ere, etxea galtzen balin baduzu, psikologo baten laguntza, etorreko zaizu primeran, ezta? Primeran, eta xok egoera hartatik ateatzeko lagunduko dizun pertsona bat ondoan eukitzea jakitea zintzu diran emozioaren mekanismoak eta nola funtzionatzen ari den zure gorputza, eta ze gertatzen ari zaizu momentu horretan laguntzen diguzun pertsona bat ulertzen gertatzen ari dena, oso baliagarria eta oso berrezko izaten da. Norbaitik kontatu nahi diozu gertatu zaizun hori, ez da? Kontatu nahi diozu, blokeo momentuan zaude, eta batzutan sintomatologia fisikoa dituzu ere, pentsa adibidez oso era bortitzetan, amnesia batzu gertatzen dira, blokeatuta, enbotatuta sentitzen zara, ez dakizu zer egin, ez dakizu nola erantzun, ez dakizu nola atera, zulo hortatik, eta horregatik, ondoan baduzu norbait lagunduko dizuna hori kudeatzen eta hori ulertzen, ondoren ere lagunduko dizu ere zure bizitza pixkanaka, eta denboraren perspektiba egoki batekin berrerekitzen. Bueno, gaur beste emozio bati buruz hitz egin nahi dugu, aurrekoan aurreratu genizuen, haserrea hitz egin nahi dugu, hori da gaurreko atalari jarri dugun titulua, haserrea, eta pasaden astean Aitorrek galdera batzuk ere luzatu zizkizuen, ezta? Galdera batzuk oso baliagarria direnak, haserregoera bat ematen denean, ezta? Nonbaitetik hasteagatik, Aitor, zerk aktibatzen du haserrea? Egia da bakoitza, pertsona bakoitza, ez? Oso arrazoi desberdinegatik haserretu daitezkela, ez? Baina poliki behiratzen badugu, haserrea beti lotzen da oztopo
edo ezintasun sentimendu batekin. Oztopoa, zure nahia, desioa, gogo, zerbait lortu nahi duzu, eta zerbaitek oztopatu egiten dizu. Eta ondo ulertuko jazu adibide bat jartzen badet, adibidez, imaginatu ezazu zure bikote harremanetan espero duzula zure bikotea zerbait zuri esatea, eta ez dizu esaten, eta haserretit, ezea. Ja. Orduan, galdera da, zergatik haserretu zara? Zer da espero zenuena? Zer da lortu nahi zenuen hori, eta ezin duzuna lortu adibidez, zure bikotea maitatzea zuri modu batean, ez? Eta hor atzean topatuko duzun erantzuna izango da zerbait, nahi bat, desio bat, gogo bat blokeatu egin dela. Beste galdera bat, zergatik behar duzun hori. Hori beste galdera bada. Bai. Baina haserreren atzean eta nahi badugu jakin zergatik ari garen haserretzen, galdetu jozu zure buruari, zer da blokeatzen ari dena? Zer da benetan lortu nahi duzuna? Zer da benetan ez duzuna lortu eta daukasun sentimendu bat, ezin izan duzula, eta gainera batzutan esartzen gara modu, injusto batean edo desogokio batean esan digutelako gauzak edo egin dituztelako gauzak, ez? Baina beti haserren atzean dago blokeo bat, ez da zerbait lortu nahi dugu, eta ez dugu lortu, edo norbaitengandik zerbait espero genuen, eta huts egin digu, eta ez digu eman guk nahi genuen hori. Aurreikuspenak ez dira bete, frustratu egin gara, eta hori onartzeko gaitasunik edo prestotasunik ez dagoelago, nahiago dugu haserretzea. Beti pentsatu ezazu, haserretzen zarenean errua kanpora botatzezu, bestearena da. Eta errexago egiten zaigu haserretzea norbaitekin, geure buruarekin, baina zure buruarekin haserretzen bazea, hasi behartzera begiratzen zer dan gaizki egin duzuna, edo zein da zure utxunea, edo zer da espero duzuna, errealitatearekin bat ez datorrena, ez? Hitz egin liteke haserraren funtzioi buruz? Bai. Haserrea oso funtzio onoragarria ditu. Gainera, begira, ikerketak esaten dute, ikuspegi psikologiko batetik, kaltegarriagoa dela ez jakitea haserretzea baino, esan nahi dut, zure haserrea gordetzen badezu, ez baduzu adierazten, ez baduzu plazaratzen, zure gorputzan aktibatzen da fisikoki gehiago, eta lotarako arazo gehiago ditzazkezu, ez baduzu espresatzen haserre hori. Ikerketa batzuk egin dira, minbizia bizi izan duten pertsonak edo tuberkulosia oso zaila daukanen sendatze prozesu horretan, eta ikusten dute pertsona hauek adierazten baldin badute haserrea, beraien aurrekite estrategiak arazoetan kokatzen direla, ekiditze prozesuetan baino. Orduan, egia da, gehiagia haserretzea eta etengabe haserretu eta baldin bazaude, hori lotuta dago bihotzeko arazoekin. Baina haserretzea ikastea eta modu egoki batean ikastea ezinbesteko gaitasuna da. Beraz, haserretzea ez haserretzea baino hobea da? Haserretzea eta modu egokian adieraztea zure ondoeza edo ezintasuna edo haserre hori, onuragarriagoa da zure osasun mental eta psikologikoarentzat gordetzea baino. Haserrea gordetzea baino. Bai, hori horrela da. Eta oso adierazpen simplea dauka. Zure emozioa adierazten duzu momentuan, entzuten ari zara, esaten ari zaren, eta kontaktuan jartzen zara, sentitzen ari zaren horrekin. Eta orduan, karo, askotan, adibideekin hobetu lortuko dugu. Hobetu lortzen da, bai. Mira, gurasoek, haserretzen gara asko gure seme-alabekin. Bai, hori da. Eta ez duzu egin, ez duzu gela jaso, eta egunerari naiz, behin da berriz esaten ez diazu kasurik egiten. Nazkatuta nago, edo ez zait onarte zinoritzea jokabideo, eta iristen da momentuan, estan egin dezakezun, eta zure haserrea modu oso, igual bortitzean adierazten ari zaren. Ze gertatzen ari da hor? Gertatzen ari dena da, zure baliabidea bukatu direla, ja ezin duzu gehiago, baina haserraldi hori pasatzen danen, konturatzen zara, benetan atzean dagoen sentimendua tristurarena dela. Zergatik? Galera bat daukazulako. Zuk espero zenuena zure seme-alabaren gandik jokabide hori ez da betetzen ari. Eta hori... Porrot sensazio daukazu, frakasatu duzu sensazioa. Nik modu honen esan diot, onbeharrez esan diot, eta ez dikasorik egin, eta beraz ez dut asmatu, ez? Ez duzu asmatu, eta orduan zure erantzuna haserrarekin egin duzu, baina azkenean konturatzen zara galera bat dagoela. Horregatik, haserraren atzean, azpian, askotan, tristura topatzen dugu. Jorge Bukaik badauka ipuin bat, alba dezute ikusi, dala haserrea eta tristura. Eta oso ondo adierazten du, metaforikoki nola, askotan haserrea agertzen zaigu kanpoan, baino barru-barruan daukagun emozioa benetan tristurarena da. Ze pasatzen da, galera hori ezin dugula onartu, kosta egiten zaigu. Zaila egiten zaigu galera hori onartzea, eta orduan, errexago egiten zaigu haserretzea, kanporatzea, lertu, kanpora bota, barruko min hori edo frustrazio horrekin kontaktuan hastea, porque
onartzen baldin baduzu zerbaitetan porrot egin dezula edo zerbaitetan zure bizitzan ez dagola ondo, orduan automatikoki zure buruak disonantzia gutxitzeko eskatuko dizu zerbait egitea. Ja. Zer gertatzen da, batzutan pentsatzen duzula ezin dut ezer egin, ezin dut hau aldatu, eta beraz, muturtuta, haserretuta bizitzen naiz nire bikotarekin, bizitzarekin, eta inguratzen nauten Lankideekin, lagunekin, denekin, ez da? Ez? Bai. Eta orduan hori oso importantea da. Gaztekin ikusten da, ez? Lagunekin haserretuta nago. Ez nautelako gonbidatu antolatu duten afari bateako. Galdetzen baiozu, baina benetan zergatik zaude haserre. Erantzuna da, ez nautelako konsideratu, ez nautelako maitatu. Eta beraz, batzutan erantzuten dugu haserrearekin, benetan nahi dugunean adierazi, onartu nazazu, maitatu nazazu, konsideratu nazazu. Horregatik oso importantea da, pasaden astean, bidale genitu 7 galderak. Mendauzkagu, errepasatu egingo ditugu, ze ez dago inolako arazorik orain egiteko ariketa hau, eta aste guztia daukazue ariketa egiteko errepasatu ditzagun 7 galdera biak, ez da? Hemen txedauzkat, Aitor. Lehendabiziko galdera, ze sentitu dut haserretu naizenean? Ze sentitu dut, ez? Haserrea, frustrazioa, ondo ez. Bueno, gauza bat. Ta ariketa hau egiten baduzu etxean, idatzi. Ze idatzi eta gauzak askoz gehiago elantzen dira eta barneratzen dira. Ze eta emozioak hitzak airak eraman egiten ditu, grate bezala, ez? Bai, eta ventilatu egiten duzu gehiago. Claro. Idazten baldin baduzu. Claro. Dudari gabe. Lehendabiziko galdera, ze sentitu dut haserretu naizenean? Bigarrena, ze pasatu da? Eta hor, deskribatu aliketa objektiboan. Hori da. Gertera, ze pasatu da? Hori da. Ze pasatu da? Hirugarrena, zer da pentsatu dudana? Zeren eta pentsatzen duzun hori da emozioa baldintzatzen duna. Ez du egin axolagabekeriz bizitzen dalako. Ez du egin ezin dulako. Edo ez du egin oandikan ikasteko daukalako. Segun eta zenolako irakurketa egin dudan, ordun eta emozio desberdin bat sentituko dut. Horregatik oso importantea da, aztertzea pentsatu duzuna aber, egokia den, zuzena den, eta egiarekin edo errealitatearekin bat datorren. Hori da, laugarren galdera, nire pensamentua zuzena da? Hori da, hori da. Laugarrena. Bosgarrena, zer izan da blokeatu dena edo lortu ezin izan duguna? Esan dugu beti dagoela sarre baten atzen beti dago helburu bat lortu ez duguna. Hori da. Vale. Hori da. Seigarrena, ze behar dut? Hori da. Ze behar dut lortu benetan, nik zer dut barruan, zer da lortu nahi dudana. Vale. Eta azkenekoa, zertarako balio izan duit emozio hori sentitzeak, zertarako balio izan dit emozio hori sentitzeak, eta emozio horrek ez badu zertarako balio izan, alda ezaket, pentsatu dudana? Hori da. Zer gertatzen da, askotan konturatzen zarela, haserretzen zarela asko, eta ez dizula zertarako balio, eta ordun galdera da, ordun nik hau aldatu dezaket, eta ezin badut aldatu nahi dut, ordun, igual da momentua laguntza eskatzeko, baina modu lasai batean. Ez du, nik hau aldatu nahi dut, porque eskeni horrela bizitzea eta sentimendu honek bizitzea, kaltetu egiten hau, lehenengo pertsonari niri. Ez? Eta zentzu horretan, hori egiten bali badezu, lortuko duzu hobeto regulatzea zure haserraldia. Lortuko duzu kontzientzia gehiago lortzea, izatea zure buruarekiko. Zer ezin da ezer erregulatu ezagutzen ez badezu. Eta horrekin batera ere, badaude beste teknika batzuk, regulatzeko. Galdera asko dira, denak ez ditugu repasatuko, baina modu simple baten esan da, hemendik aurrera beste noizbait, haserretzen bali mazarete, lagunekin, lankideekin, bikotearekin, bikotekidearekin, semalabekin, pentsatu zergatik haserretu zareten. Eta galdetu zure buruari, zer da lortu nahi dudan hori, blokeatu egiten zaidana. Hori da. Eta ezin dudan ez lortu, haserretu egiten ez ordun galdera da, zer egin dezaket hori lortzeko? Claro. Egoki alda ze beste bide, haserrea ez diren ze beste bide erabili ditzaket helburu hori lortzeko? Hori da, eta zure harremana hobetuko du, zure burua hobeto ezagutzen lagunduko dizu, eta ikusiko duzu zure haserraldiaren edo zure haserraren intensitatea gutxitzen joango da. Jarri diguzu lan polita, astonetarako. Aitor Aritz eta EHUko psikologia irakasle eskerrik asko, Aitor, astona pasa. Berdin. Aitor, aurra.